Kaixo neskak. Apa, kaixo. Earki zaudete. Bai, sartu lasai, Ez, mi esker, earki nago. Vale. Jaindet. Jo, azelolako txoioa duzuten hemen orduñan, Bai, bueno, nien eizen nengoa, Vale. Zetorri nahi segun batzuk nire zaintzarako eta deskantxo hartzeko. Ze ondo. De lujo. Oportxuak, zelan handia, ala? Hoi da. Bai, azken aldean lanpetuta, eta batzutan berda, hola, deskonexioa, no? Total. Eta, zertan egitezu lan, jakin badaiteke? Sexologa bestela. Apa! Bai? Gudakau, oantxe misio bat plazerran inguruan. Ja, zein duzu, sexologa eta plazerra lotu zeituan, ez? Entzute zuenian. Ja, markau. Topikazo. Sexologan losa dau. Ja, Baina, bueno, hor gabiltza. Zer izte zaizu jote bali magaya terrazara eta hitzaitu dugu pixkat? Epa. Izte zaizu? Bai, zoragarri. Venga, guazen. Osa, leno, izen da rollo, sexólogo berdin, follólogo. Bai. Osa, pixkat horrero igala legilen eskak. Ni heroina izor. Bai, guatzetik heroia putzura. Bai. Guk sexologia sustantibotik, sexua gauza bada, reprodukzioa beste gauza bada, eta plazerra beste gauza bada. Ja. Orduan hiru kontzeptu desberdinak diala, eta ez bi esatia garrantzitsua dala iruditzen zaigu. Ja, eta orduan, zer da plazerra? Ja, Gizon galdera zaila da, Bai, gu misio hortan gabiltz lehen esan dugu. Bai. Egia da plazerra identifikatuta egon dala gorputzeko zati oso konkretutan, ez? Eta gehien bat genitaletan, ez? Orduan genitaletan bakarrik jartze bali made gure plazer erotikoa, noski gauza asko ditugula, eta noski gauza oso desberdinak sentitzen ditugula, baina alua dakan guztiak gauza oso desberdinak sentitzen ditugu eta gustatzen zaizkigu, eta zakia duten guztiak, baita ere, ez? Normalean, zuregana jotzen duten pertsonek, zer dela eta juten dira, o zeren bila, zer erantzun behar dute, o zertan lagundu aldituzu. Errexena da, sexologa batena hurbiltzia, genitalakin zer ikustia dakaen gaiak lantzeko, edo harremanetan, bikote harremanetan, zailtasun eta oztopoakin topatzen diala harreman erotikoetan, baina baita beste eremu askotan ebai. Gizon gehiago juteia edo emakume gehiago juteia. Gure osasun emozionala, mentala, erotikoa, harreman osasuna emakumeak gehiago. Atoz moral batetik, gure kasuan da judeokristaua, ez? Eta plazerra kondenatua izan da moral hortatik. Korporala dan edo zer edo gorputzak sentitu aldun plazer guztiak kondenatua esan, pekatua esan. Osea, koitoak hartu du legitimitate handiena, justu delako praktika erotiko bakarra alduna, aurdunaldi batean bukatu. De hecho, deitzen dio gauza batzui preliminarak. Hori da. Kristona. Osea, pre, Bai. eta heterosexualeta gaiteten berriro. Bai. Eta koitoa baino lehenago gertatzen dan guztia da pre. Ze importantea da hori. Momentu. Libre eukiko banu burua, realmente nola gozatuko nuke? Askotan... Asko zere basatiago izango gianteke eta oso animali, ez? Eta ez, karo, hor dakagun, buruan dakagun, eta pornoak egin duen min hori guztia eta kaka hori guztia, ez bagen urte. Claro, erotikak dakan ezaugarri bada bete beharrak sartzen dira momentuan. Ez da importazte bete behar. Erotika eta bete beharrak ez diala ondera ematen. Ze helburu oso markatuak dazkau. Eta bukatzen dira denak oso konkretuki ere. Osea, hasiera eta bukera konkretua dazkau, modu konkretua dazkau. Osea, bertsuek bezala bukaria... Hori da. Ja, irantzita da. Osea, esperimaria iristen, bertso txarra. Claro. Sexualitatean edo sexologian behintzat, esaten dut denak gela sujetu eta objektu era berdina. Osea, nire desiraren sujetu eta bestearen objektu, Eta objektu izatea ez da ona edo txarra. Gauza bat bakarrik izatea zergatik bai. Osea, mandatu bat dagolako eta bete behar dezulako. Ez ezu betetzen, zigortua zea. Nik onartu berdet, osea... Obsesiones. A ver, Erika, gustatu gaitezen. Bueno, ni behin... Ez gober ez da izan berroa jo. Sexologo batena jundan nao. Lehenoko bikotiekin neonien, ni junitzen baitare. De repente ikustezu, sesilue daula biderauta, zen lan itezun, ez? Pertsonak lehenengo, zein da izan, zein dan, eta hor ja deskoloke. Eta geroia ontzan, como termino hau de erotika. Eta nahi hor erik iziten, kriston ati, ez?
Ze askotan gaude oso enfokauta ohera edo, gaina esate, sexun barrun ohera. Praktikara. Eta de repente zan, ikusti erotika, zea beratxa izan daiteken, eta horren, azteza kontzientzia hartzen, egunerokotasuneko gauza, simpletan, eta orduan ora kontzientzia eman diozun, ja, espazio hartzo dut, hartzo ez, eta orduan, sentitzezu de repente, harreman hori ere, bai zure burukin da bestiekiko, kristona beratxa dela, orduan, etapa bat pasanun, como, osea, ze aberatxa da, ez? Ze dutxa bat hartzie, ur berue edo urrotza, eta kontzientzia horrek, erotika, osea, hitza, nerekin eman hortik, bai. Eta desira superaldakorra da, eta erotika baita, eta praktika guztak baita. Desiragarritasuna hori ere superinteresantia da. Osea, esate izue, adimatetikan aurrea etzea desiragarria. Gorputz mota bat bali madakazu, etzea desiragarria. Arraza bat bala, etzea desiragarria. Eta hola, dazkau, frente pila bat. Eta esatezu, joder, denak ea desiragarriak. Denak dakau gure publikoa, denak deseatzen dugu, denak gea sujetu erotikoak. Osea, eskerrik asko hau gogoratzatik, porque egia da puntua de beti une oroa gogoratu bergalkan hau, Eta bakoitza norbeak. Enximistezu beste gauza bat. Sartu itezea. Totalmente. Ze hori bakarrik ikustezu. Bai. Gaztiak oain, ez badaolako harremantzeko askatasun gehiago egongo balitz bezala, edo praktiketarako askatasun gehiago, gauza probatzeko askatasun gehiago. Zuk ikusi ezu horrek ekarri dunik harremantzeko era sanuo bat eukitzia, edo erotika lantzeko era sanuo bat, edo... Nik ez dakit zein dan modu honena. Nik ez dakit. Dakitena da, bakoitzak bere modua bilatu behar dula, hau ez dela bukatzen, jute egan arte. Eta batutan gauza bate balioko igula, eta beste batutan beste bat. Baina zuri, zerek emate izu plazerra? Claro, venga. Vamos a pillak. Bai, ez da, baina... Gehiena jolastiak. Jolasa. Bai. Bai. jolasa. Eta, klaro, aldezu jolasa eraman edo zein esparruta. Osea, da jarrera bat. Osea, balmago demen, eta hau jolas bat, no? Bai. No, teta. Edo jaten do, guazen probatzea, hau eta bestia. Edo beste norbaitekin gorputzakin, edo dantzan, edo parre egiten. Osea, gehiena jolastiak.